Alaitzen bete ditu 3 urte. 3 eta 3. Ane, ez dezu bizkotxo nahi? Bueno, denak eserita hode. Deno prez? 2 eta 3. Zoriona, zori, zoriona, beti, zoriona, alai, zoriona, beti. Dena txaloka! Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak alai, zorionak beti. Jule, zuentzara alai! Zuentzara alai! Alaiza alaitz! Berriro. Berriro! Kilo zorion dizu eskaintzen, beste urte derri bat duzulako hasten. Baietz asmatu zendak dituzu betetzen, zergatik ez ditugu txaloka zenbatzen. Denak, Bat, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamazazpi, hemezortzi, hemeretzi, hogeita bat, hogeita bi, orain eserita ondo dagoenari alaitzek bizkotxo emango dio. Nik emango dizu. Bizkotxo nahi dugu, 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 Nik emango dizu. bizkotxo nahi dugu. Zaine nahi du bizkotxo? Eserita txintxo dagoelari. Hartu izatera banua. Zentzake, atzera. Bai, bilen. Bai. Animo. Martín, eserita. Ez dago bezala guztoko. Bai, Uy, uy. Goxua dau Julen. Bai. Bai, banoa. Martín, Alkorta. Martín, Alkorta. Goxua dau? Enara, goxua dau? Bai, eserita zionik ez. Arian? Eserita, hau. Le hori etzaio gustatu, Zaizu gustatu? Jule, bizkotxo janarte eserita. Martina, goxua dau? Eserita. Zailo gustau? Olivia, goxua dau? Gau mairatu zaizu? Hemen daukazu Jon, Eskunera, ez dizute mamaikia. Pichito nahiago. Garazi, eman dizut bizkotxo? Teo, zu gehiago nahi dezu? Bai.